Egunon, eguerdion, arratsaldeon, gabon, lehenik eta behin ez zerri buruztik baino lehen, bai, bagara dos rubias de pelo en pecho, erakutsi zure reveal. Nen, ama baino, kendu behar detrasto guztio, kaixo, egunon, dekoloratu egin naiz, niri ere heldu zait ordua. Hogeita 10 urte ditut, eta dekoloratu egin naiz. Eta apostu oso ausart bat egin dut, duela urte asko nahi nuen frogatu kolore hau. Kolore hau da, dekoloratzen zarenean gaizki. Bai, oso grunge. Dekoloratzen zarenean gaizki, oso grunge. Ematen dut Troye Sivan en fentanila. Bai, zaude guapísimo. Ematen dut Ellen DeGeneres en testo. Ja. Bai, Melo Moreno. Beste uran genukan bilera bat, gauza baten inguruan, eta gauden gay desente. Eta zanuen, ke pasada. Urtarria da, eta begira, gay rubio, gay rubio, gay rubio, gay rubio, denak gay rubio. Ez que bada urte berriaren xarma, pixka bat, dena da posible. Da como que urte berria denak en plan, aldatu behar dut bizitza, orain. Urte osoan ez dut egin, baino hau da momentua, argi izan maite. Dekoloratu zuere. Hau da zure momentua. Da zure momentua. Jesus nama. Itzuli da soundboard da! Zorionak. Bai. Zuri. Bueno, egon ginen astebete programarik gabe. Egon ginen oporretan. Eta niri jatzi zidaten ez bat ez bi 3 pertsona esaten falta mota gintuztela. Tia, pues bilatu zerbait egiteko. Mila esker, jarraitu entzuten. Flop kultura. Eta gure lagunak Aizemin eta Posione esan zidaten que super divertido azkenek kapitulua. Aizemin egon zela, baina ia negarrez, barrezkako etxean, gure kapitula entzuten. Mila esker. Ridícula, esan zion zela oso divertigarria. Ez que oso divertigarria egon zinean. Bai, negoen como... Oso divertigarria egon zinean. Bai, gaur igual ez nago, baina. Badaukat zerbait anunziatzeko. Oh my fucking god. Dela entretenimenduaren, industriaren zutabe fundamental bat, dela gorrotoa. Eta ez gorrotoa benetan, ze gorrotoa benetan oso itxusia da. Baina gorrotoa como de bromita. Badakitzu, eta batez ere harreman parasozialetan oinarrituriko gorrotoa. Eta gaur oso egun berezi bat da. Itxoin! Baina ja, hortara. Bai, porque da gaur. Vale. Ongi etorriak, deskubritu dut pertsona honengan, deskubritu dut Amaia Monterorengan, nire barnean pizten duela, gauza oso sakon bat, eta honen inguruan hitz egin dut. Eta gaur urtarriak 20 da, eta tipa hau ez dut jasaten. Así que, zuen etxean bazaudete gozatzen bango belarriaren eguna, jakin ni ere bai nagoela. Badakitu zegatik? Zegatik. Oso importantea da, izatea, norbait, urrin, horizontean, gorrotatzeko. Boa, total. Oso importantea da. Oso garrantzitsua da. Nutritzen zaizu. Amaia, kaixo Amaia. Badakiten zuten ari zarela. Zure kontra personalki ez daukate zer. Oraindik. Ez zaitut ezagutzen. Ezagutuko banizu. Ziur bai. Pues hori da. Baina orduan kanpotik egin ezake asunzio bat. Orduan zare tipa bat egiten dauela bere bizitza eta hori oso ondo dau. Oin bai nire baitan asetzen duzu behar oso fundamental bat dela goixetik jaikitzia begiratzea kalendaixua 20 de enero eta esan de que va esta tía? Ai, lasai da. Ez que oso sakona da. Oso ez da sakona. Bada. Inorkia ez dugu goratzen 20 de enero. Nik bai. Eta nire timelineko marikoi guztia jartze dutela La Obesa de Van Gogh. Hori da edit bat, nik ez dut asmatu. Bebai gogoratzen dute, eta hor daude. Alza Premium, ez du etorri nahi podcastera. Baina hor Zeba? Ez du etorri nahi. Esan zenio? Esan diot 3 pertsonari esateko eta inoiz dut jaso erantzunik. Baina publikoan jarriko baina guazen publiko kidaztera mezu direkto bat. Markel Alza Premium, zer egin dizugu? Etorri mesez, eta berak egin du face reveal, Zer egin dizugu, bai noski. Pues etortzea. Eta txapela reveal. Markel, etorri mesez. Ni joango naiz, ni arazoa banaiz joango naiz. Behar zaitugu. Vale. Amaia. Perezon. A ber, bera dago erotuta. Completamente. Baina, niri maten dit vibes de audio hau de she's crazy, but she's free. Ez dakit nola den. I'm fucking crazy. Hori da lana del rey. But I'm free. Ematen dit como vibe hori. Wow. Nire ustez bere muruan, bera da, bueno... Oh, no. Libre vanguardia, bera da momentua, bera jartzen du kaputxita bat, oza, bera da... jendak, bueno, la ola egiten... Ez que hori da nire gorrotoaren
sustraia, da delusioa. Baina da delusio gaizki, da delusio heterosexuala. Ez da delusio como bapatean ematen digu. Amaia Montero uste daudela Freddie Mercury. Incluso ez heterosexuala de sexualidad, porque nire ustez adibidez Claudia, la Isla de las Tentacionesekoa, da delusion travesti. O sea, bere delusioa, bere eromena, da como travestismo. O sea, izan ziteken Valentina. En cambio, Amaia Montero da como oso heterosexual en ese sentido de... Simplemente da como... Tia, zara ridikula bat, no uste duzu zarela, en plan. Ez du ematen fantasia, ez du ematen ezer. O sea, ematen digun fantasia da, creo en Dios a mi manera. Amaia Montero, zoa hasta la mierda, tia, o sea... Yo creo en Dios. Eta hau izan da, gure banko kola. Ez, porque duela gutxi, eskazu minutuak, enteratu naiz, letra hau dagoela, mesez, bilatu. Ai, bai, no, badaukat zatuta. Eske hau da... Pero, hau da... Rosaliaren asuntuaren barne, gauza asko gertatu dira. Hau da literalmente homofobia zuzenean, Ez diot atxikituko Amaia Monterori hau benetan modu maltzu batean pentsateko inteligentzia. Baina egin du. Presuntamente nik bai. Preludioa zea da. Muere el orgullo. Arrotasuna hiltzen da eta fedea jaiotzen da. Ya ves. ¿Cómo? Emar dugu euskal bertsioa. Nola? Christopher Nola. Arrotasuna hiltzen da eta fedea jaiotzen da. Amaia Montera. Amaia Montera. Igual du. Montera Vete a la mierda. Vete a la mierda. Zara Donostiko lotxa. Que Donostik badu, Hori izan behar nuen, Beira, justo gaur ere, gorrotatzen dugun zerbait, danborrada. Oh my fucking god, zergatik hain altu. No, broma da, gozatu, ni ez naiz joango, baina ez du gozatu. Asko zure gehiago gozatzen dut Amaia Montero danborrada. Hombre, nik ere. Nun egongo zinateke danborradan. Edo Amaia Monteroan kontzertuan? Danborradan. Ni ere bai. Danborradan, baina... Baina Amaia Monteroan kontzertuan edan zeike alkola, danborradan beda. Danborradan, asko gehiago. Gehiago, asko zure. Danborradan. Zer nahiago duzue, erabili gure traola #flopkulturakarekin edo erabili gure WhatsApp telefonoa eta bidali zer nahiago duzue danborradan egon edo Amaia Monteroren kontzertu batean egon. Bidali mezua. Sartu telefonoa. 608 bederatzi bat, 8 bederatzi, bederatzi 6. Well, yes. Eta hau izan da. Zein da zuen gorrotoa pizten duen sua zeuen baitan? Nik digut beste gorroto batetik. Ez aidazu? Eta pasaen astean hitzen genuen beraren inguruan, baina eske bera jarraitzen du gorrotagarria izaten. Nola. Ana Obregón. Baina ya ez da como fantasia, rollo portada hori, rollo, que feminista, mi nieta. Ya ez da fantasia hori. Eta ematen da unosferatu. Ja bihurtu da, como, bueno, ez da bihurtu bagenekin hori zela ez, baina da como nazkagarria. Enteratu zarete zergertu den Julio Iglesiasekin. Uztaia Elizakekin. Uztaia Elizak. Egin behar nuen gauza bat. Zer? Osea, hau potentzialki izan ziteken oso... Osea, pasadan programan ahaztu nuen soundboard da, baina anuntziatu behar nuen nengoela engantzauta Julio Iglesiasen abesti batera. Eta klaro, guk grabatzen dugu dekalaje batekin. Orduan, imaginau eskandaloaren ostean, ni agertzea hemen tropeze de nuen... eskerrak ez dut. Baina abesti hori, erdiona da. Oin bai beste dana, akaskarra. Ziur dagoelako berren bat, norbaiten eta. Egongo da, edo bestela egingo dut. Hori da. Julio Iglesias, bi emakumek salatu dute, tratu txarrengatik. Ana Lindanek aipatu zuen bezala, honek ezin zaitxu harrapau ez ustean. Hori zan honek ezin zaitxu harrapau. Hori zan barnon. Hau da, pertsona bat daukola karrera oso prolifiko bat, 30 urtekoa esan ez nik emakumeak ukitzen ditut tokietan. Zer tatuaje politak ditut, ez? Badira, bariro. Bueno, bai, Julius. Total, que evidentemente bere laguntxoak atera dira bera defendatzera, baina modu super patetiko eta ridikulo batean. Ez que ez da unundik hartu. Baina ez que hasi zen. Ez que ziur nago Julio galdetu ezkero esango zuela, bai. Vale, baina ez que hasi zen Ana Obregón esaten en plan, no, baina ez que niego naiz bere txana faltzen, eta nik ikusi dut osongi tratatzen bere langileak. Eta nik inoiz ez dut entzun inor kexatzen beragatik, ze bera osongi portatzen da langileekin. Que ya da cuestionable. Que ya da zer diozu, ez? Baina, atzo joan zen pausu bat aratago. Hala. Eta esan zuen atentas, ze hau da, como rollo denunciable. Berak, Ana Obregonek esan zuen, baino, tipa hauek zer zeuden lotuta,
zeuden kate batekin lotuta, zergatik ez ziren joan? Nola? Pues sin más. Es que heltzen da puntu bat ja ondan en plan, vale. No, es que heltzen da puntu bat... hau esateko telebista katai bat. Heltzen da puntu bat non pentsatzen dugu berriz ere, violentzia gehiago behar dugula. Hombre, berak esan du. No, baina beraiekiko? Bai. Eske, gaude oso horrela jaditaz. Bai. Osea, eske gero, pertsona batek esaten du zerbait telebistan eta botatzen dute, zergatik pertsona hoi ez ez dugu violentzia ejertzen. Bai. Egiten. Joan bar gara eta erre bar dugu, mitele, edo, ez dakit, presuntamente nik ez dut inor animatu gertara, baina, tio, osea, nola esan dezake pertsona honek, hau, eta... Telebistan, eta babesa daukate, eta nik ikusi dut bebai, Kayetanez. Telebista plato batean, en plan, 15 urteko ume bat, como con unos náuticos, eta gauzak esaten den plan, no, eske beti danean eskuindar pertsona bat, beti jarraitzen dugu, beste modu ezberdin bat. Ez da egia, baina gero... Edo pertsona aberats bat danean. Baina gero kontu vuestro koño hitz egingo guztue de la Casa de los Gemelos, que kuestionatu daiteke, nik ere kuestionatzen dut, daude gauzak oso gaizki. Baina, tio, gero hau, ende viernes, eta hor jarraitzen du. Gauzak... Ez dago un equipo de investigación de Ana Obregón, eta bere nieta hija princesa. Hor ez dago equipo de investigación. Zergatik ez dago equipo de investigación de Ana Obregón? Zergatik ez dugu aztertzen nola ilegalki ekarri duen presuntamente aur bat mundura? Bai. ¿Por qué no la mujer? No, es que claro, no, o sea, gorroto dut Ana Obregón, zara pertsona nazkagarria, eta... Oroar gauzak gaizki daude. Eta horregaitik ekartzen dugu gaur gai oso erlaxatu eta simpatiko gehiago ora komentatzeko? Nik ez? Eske azken astetan ze gertatu da, Zara Larson, she's perfect, she's beautiful. Ai, egia da. Nago completamente obsesionatuta Zara Larsonekin. Egin du autosensazional bat eta gelditu da oso argi nola behar degun jankia ez den jendea famako esfera altuetan. Bai. Behar dugu Amerikarra ez den jendea, ez daukana propagandak burua janda. Eta egotzen duena publikoki story bat insultatzen Estatu Batuak eta aiz. Ze berdin zaio ze ez da angoa. Total. Orduan, ez du errespetatu behar orden mundial jankia, zehazteko orden mundial jankia. Eta me encanta esatea berak, bere kexatzen, bere mutilaguna ez zindela Estatu Batuetara joan, bere ikustera, hori Zara Larson dago tur batean, Estatu Batuetan, bere mutilaguna, por cierto, beltza, ezin da joan, bera ikustera. Zergatik daukalako, ez dakit zenbat urteko, movida bat marihuanarekin. Bai. Eta publikoki esan du, hau Zara Larsonek, eta iruditzen zaiz oso guai. Esatea, en plan, marihuana, en plan. Bai. Marihuana duela 6 urte, eta oraindik ezin da, Estatu Batuetan sartu? Libreki bideiatu, eta hau noski dala politika Estatu Batuarren gauza bat, arrazismoak eta xenofobiak, no sekenako, baldintzatuta. Asi bargara como Estatu Batuak ignoratzen. Bai. Eta como que ni caso. Ebreik, eta guen plan, me la pela. Bueno, así die inbaditzen urraldiak, Negia da. Ja, bez. Baina, que pesadas, tío, gorrotu ditut. Kendu ezagun Estatu Batuak mundutik. Orain. Baina, si. Ahora, a menos cuarto. Bai. Horregatik, behin hau esan da, behin geopolitika globala aztertuta. Izan ez pixkat. The wind. What is the wind? The number 11. The money. Bai. Why don't we print more money? Ez que guai. Baina hori da diatriba komunista. Ikusten zer bideo hori. Da tipa bat, noreiten dira tipa hauek direla erresuma batzuk? Chave. Da tipiko erresuma batzuko emakume bat como aurpegi laranjarekin eta kriston betileekin. Bera da, absolutamente perfecta. Eta egiten du lista bat ulertzen ez dituen gauzen inguruan. Aizea. Eta hien hartan dago, aizea. Ez ez du. Nondik dator? Zer da aizea, no? Nola sortzen aizea. Dirua. Zergatik ez dugu diru gehiago imprimatzen eta hola inorez da pobrea. Eske bere burua da perfecta, Bere burua da perfecta. Zer gehiago esaten zuen ere doritzen? Amaika zenbakia. Amaika zenbakia. Eta... Berak esaten du 11. Zergatik ez da 10 and 1. Badakizu grafika hau non gauza batetik gutxi dakizunean, eta gero asko dakizunean, eta gero super asko dakizunean. Bada, gauza batetik gutxi dakizunean zutezu, imprimatu behar dugu diru gehiago. Gero, itzen duzu ekonomia duzu, no, ezin da imprimatu diru gehiago. Eta gero, ikusten duzu como globalki ekonomia duzu, imprimatu behar dugu diru gehiago. Eta jazta, eta ekonomiaren konstruktua kendu erditik garelako komunistak, una divaso. Ez dakit, baina persona da perfecta, the wind. Ba, horren txisten izni. Estatu Batuak, no? Zetarako. Zetarako atera 2016 garren urtean argazki bat Estatu Batuetako banderarekin. Ja, total, pues orain itzuli dira 2016 gaude berriz 2016an, enteratu zarete?
Hau, nork eskatu du, nork du gustoko. Nik ikusten dudan jende bakarra esaten Bring Back 2016. 2016 ez zeukaten 4 urte. Inork ez du esan Bring Back 2016. Ai, Marceta? Baina ez da Bring Back. Da rollo, Let's Revive. Hori, amor? Baina ez da gauza bera. Zer da, zein da desordintasuna? En plan, pues orain dugu, como esa vibe, ¿no? Como ongi pasa, como no sé qué, como me la pela. Zu non zeunden 2008an zen ni, bai zen hon negoen Erasmus egiten. Ni ere bai. Ez du ez. Ni bai, 18 dut zenituen? 18 dutekin ez da Erasmus egiten. 2008an. Hori da. Eski urte bat gehiago daukazu duzuk nik baina. Bai. Ni Erasmusen negoen. Orduan ez naukan trauma sexualik handikan. Nik bai. Ke decir. Ke decir. Baino, bai. 2006. Eta Zara Larson perfecta. Eta Bai? Eta jarraitzen dut nire obsesioa. Eta orain, are gehiago, ez da horreko atalean ez duen oraindik bukatu da telesaia. Heated Rivalry. Oh my fucking god. Nago, baina obsesionatuta. Homosexualismoa! Ez baduzue ikusi telesail hori, zoazte horrein bertan ikustera. Zuen bizitza aldatuko da betirako. Da obsesionagarria. Dira perfectos, Badira. nire gurasoak, osea, maite ditut. Eta, jazta, osea, eske, benetan, da, IMDb-en, 5. atala dela perfectoa dauka 10 bat. Beira. Hau ez den lortu Breaking Badetik. Beira. Edo Drag Race Espainiako bigarren demoraldiko talent showetik. Ez zuen lortu 10 bat. homosexual. Bostenan baiet. Baino, Heated Rivalry, osea, Rivalry? eske da oso ona, oso ongi egina. Pertsonaikin garapena da zoragarria, historioa da maravilla, gidoia da increíble, koloreak, argiztapena, estetika da perfecto. Egin dute 2 eurorekin, eta hala ere da, bueno. Nada, ez baduzu ikusten, literalmente zarete homofobak, ez dago beste arrazoirik. Baina emango dut, aurrera, bizitza. Nire bizitza berria pertsona homofobo bezala. Bukatuko duzu ikusten nirekin. Behar zen banauzu bai? Bai. Ke decir? Ba hori izan da. Igorrek ere ikusiko du, esan dit. Bai, bez? Cualquier cosa. Guazen ja atalarekin. Guazen ja atalarekin. Gaur bizitza lugubre eta trakets honetan entretenimendu humil eta lauso bat dakarkizuegu. Guk hainbatetan jolastu dugun jolas bat partekatu nahi dugu zuekin. Nor da? Nor? Baina bikote ikonikoen edizio berezian egingo dugu. Orduan, hautatu ditugu bakoitzak hainbat bikote, bai mediakoak, bai fikziazkoak, bai errealitatekoak, bai gure bizitzakoak, eta bakoitzari, bueno, hitz egingo dugu pixkat bikoteren inguruan, eta gero gure bien artean erabakiko dugu nor den nor. Zuek, egin ezakezue hau zuen etxean, erabaki dezakezue bai nor den dan eta nor den eneko, zuen bizitza. Edo nor den zu eta nor zure bikote, edo zure laguna, edo zure dena delakoa. Bai, esaten nuen zu eta zure bikotearen artean nor da eneko eta nor da Danel. Bale, zuen enbreiek erantzuten plan. Ya lo siento, Danel Bazarete, baina, bueno, lasai, ez da inmesterako. Orduan, nor hasiko da? Zu, bai duzula como amazazpi. Ditut mordo bat. Oraintxe bertan buruan ditut 3. Ditut mordo bat, eta batzuk dira beste batzuk, baina serioagoak. Orduan, hasi behar naiz, seriotasun gutxiago daukatenekin. Gubion artean, nor uste duzu garela... Baitxein, parentesi bat. Bai? Bikoteak pentsatu dutzunen ja pentsatu duzu nor den nor, porque nik bai. Nik batzutan bai batzutan ez. Vale. Orduan, gubion atzetik nor da Mario eta nor da Luigi. Ni naiz Mario eta zuzara Luigi. Baina bibo. Baina zalantzarik gabe. Zalantzarik gabe. Bai, ez da. Bai, ni naiz como... Protagonista. Main character, bai. Behavior. Bai. Eta zuzara más... Prescindible. Ez da prescindible, baina más... Ez duzu hainbeste bilatzen protagonismoa. Beldurra daukat. Bai. Luigiren... Bai, eta gainera te pega mogollon Luigi's Mansion. Luigiren aspektu fundamental bat bada beldurra duela. Eta nik salbatu nahi dut Peach, baina bere soinekoak entzeko. Hori ja zure movida da. Bere izateko. Hori ja zure movida da. Ez trans. Vale, urrengo bikote. Alakatrans! Egin zu bizpairu eta gero, ni? Bai, noski, eski ditut mordo bat. Nor gara Tom y Jerry. Eta hain zartzen da beste gauza bat, dela, zuak itzu nor dan nor? Bai. Nor da nor? Nien hau ziur. Tom da katua, eta Jerry da osagutxoa. Baina ziur. Baina ikusten dut zuzarela Tom eta naizela Jerry, baina kontu fiziko batengatik. Eta ni azkarragoa naizelako. Nundik? Mentalki. Ikusten, hau da jolasonen xarma, pixka bat. Ez dira gauza zuko zo interesgarriak, gero zuen artean. Zer uste duzu? Jerry zarela?
Ez dut uste Jerry nazela, baina ez dut uste zu azkarragoa zaren, nik? Hombre, pues Tomek ez du inoiz Jerry harrapatu. Nik ez dut ikusi seria. Ez? Ez. Ez duzte inoiz ikusi Tomi Jerry? Bai, noiz behin. Hombre. Bai. Bakadai txikitsua zelako, Speedy González bezala. Bai. Azkarragoa. Eta daukat bat benetan interesgarria dela. Venga. Dela jolas hau egitera inspiratu zidana. Non uste duzu garela entre The Hilarious Ross Matthews eta Style Superstar Carson Kressley. Nik argi daukat. Zer gaitik? Ni naiz de Hilarious Ross Matthews. Bai! Eta zuzara... Style Superstar Carson Kressley. Bai. Hau ez badakitzuz denotzuk diren, jakin ez dute usteot oso barragarria dela, Bai. tag yourself egiteko, ze oso pertsona singularrak dira. Die Drag Race programako bi epaile, direla, eta biak dire como Angel Jasser izan nahi duena. Bi Flipas. marikoi, oza, ez duzu imaginatzen zet marikoi mota. A roasted chicken. Horixe da. Zare Carson- Ross Matthews zarelako power top. Ross Matthews, no, baina Ross Matthews niri maten dit como vibes de... Nola da... Piggy... Piggy? Ez, nola da hau? Piggy Stardust. Ai, Miss Piggy. Miss Piggy. Vale. Maten dit como esas vibes. Vale, hori beste bikote oso bat da, baina eski oso argi dago. Eta Ross Matthews da pixka bat... Nori izan daiteke. eske Carson como- esaten oso. Oi, Carson. Da Izma. Izan daiteke. Bai. Nire batetik gehiago como ollasko bat. Bai, da Olio super bat. abiarra, oso Bai. abiarra, eta ni Bai, espiritualki oso abiarra naiz. como struka bat. horako Bai, zerbait. ni oso Eta strukeskoa zuzara naiz. oso... Ez que, zoi ez zaizu gertatzen zu pertsona batzuk ikusten dituzula eta zure buruan da como narrasti bat, edo txori bat, edo como que badauka esa vibe, no? Igual ez dakizu ze txori, baina como que dauka vibes de txori, no? El Jonan y el Txori. Neri iztu ematen dira zu vibes de txori. Ninaz oso abiarra. Oso bai, Bai, oso. espiritualki bai. Igor Bai. ados egongo zinateke? Igor zara mamifero bat? Bai. Igor da mamifero bat completamente, Igor da como katu bat, olako zerbait. Eta zu? Da como zure energia, Zuzera roedor. izan daiteke, Bai. izan daiteke roedor, gustatzen zait. Bai, ematen dit completamente bai hori. Ez que ikusten, baina hau da pixka bat, como sinestesiaren jendia esaten da bela, osteguna urdina da. Hori ez zait gustatzen. Nor gehiago, hazen pitzatara pertsona gehiago. Animalia espiritualak. Ba, no, baina ez da animali baizik eta. Amaia Montero da arrain bat. Amaia Montero... Arrain bat, peza bizal. Creen, Dios. Ez que berak ematen dit, baina igual da gorrotzen dudalako como narrastia, no? Como... Ez. Baina igual da por las vibes. Bai. Amaia Montero da marrazo bat, eta beste lau buruzoiak dira como remoras. Ez que, bai, zu bestei ez dira aurpegia jartzen. Amaia Montero, Ez, bestei. Norbete jartzen dira aurpegia, pertsona hori. Imaginau tipo bat. Eta? Pues horrek Vale, dira, vale, pues ya horrek dira. Bai, Eta Neima ikusiko Woman. bazten ukaletik jakin nuke norden. Bat bai, porque da buruzoia eta kiskurrak ditu, eskinetan. Como? Eskinetan kiskurrak. Oh my fucking Bai, apuesta, usarta, estetikaren Wow. aldetik nire bezala. Bai, Vale. Andreño kiskurrene. Vale. Beste bikote bat. Esan? Nor izango zen Ariana Grande eta nor Cynthia Erivo. Ai! Ariana eta Cynthia edo Glinda eta Elfaba? Ez, Ariana eta Cynthia. Amor, zaude desietan esateko zuzarela Ariana. Ba, eske uste dut nire izela. Porque Cynthia Bueno, da... ez dakit, nire iz como babesleagoa, zu baino. Non. Bizitzan. Bai? Bai. Vale. Nik esango Zakit. nuke Ariana zarela, porque Cynthiak sartzen dau hanka hain barruraino, Ja, egia elkarrezketa da. guztietan, Egia da. eta ni izango nintzateke doing whatever. Egia da. Pasatzen nire atzazalak nire buru soiletik, Ja. bakitu, ez zaio eser importa, ez dauko media training, eta Ariana Grande da oso ensaiauta, eta oso formala, eta oso normala. Alde horretatik bai, gero zu txikiagoa zara, Ere, arroxagoa zara. bai. Eta Galinda eta Elfaba? Pues gauza bera, nik uste. Bai. dut. Ese, nire buruan Glinda eta Elfaba dira oso Cynthia eta Ariana. Igual, Cynthia eta Elfaba gutxiago, Ariana da Ariana da con Glinda, peluka, osea, bai. da 100%. Ez du ezer egin, Ez que ni sartzeko papel peluka, horretan. dekoloratu ilea. Hori egin bera, du. ni bezala. Orduan bai, eta Cynthia bada radikalki antisistema, eta uste dut gure artean dagoen desberdintasun fundamental bat dela nik ez daukadala ilusiorik bizitzan. Eta hau bai islatzen da beste bikoteetan. Esango dut nik urrengo bikotea? Venga. Bob Esponja y Patricia. Bai, eski argi daude dena. Ez dut uste. Danel lineiz Bob Esponja, zara Patricia. Baina hori zuk nahi dezu. Danel, Ja, ni nahi zal. eski zara zero Bob Esponja. Ez que ikusten segatzen da, ikusten zein den saio honen arazoa. Normalean, ongi funtzionatzen duten bikote dinamikak dira
kontrajarriak daudenak. Badakitzu, inork ez du nahi ikusi Bibo Esponja, edo bi Ariana. Ez da haiek ere. Orduan, behi usteot jolasa igual. Ja, baina eski munduko bikote guztiak dira como oso kontrajarriak. Norrez. Ez. Bueno, ja igual M de Amores eta Muna. Nor gara. Nor gara? Ah, movida. Hor bai dago movida. Nik ez naizela M de Amores. Baina bakarrik porque eres fem. Ja. Es que la tienda de las gorras niz nahi. Es que biak das buruti jota, ez gare, ez bata, ez bestea. Die beste arketipo ezberdin bat. Ja. Ulertzen dut. Daukot beste bat dauela oso erdia. Horrearte jarritugunak gehienak dira como oso queer code. Eta oso argiak, bai. Alaitz eta Maidar. Nor gara? Es que ez dakit nor den. Hau jarri nuen fuli de broma. Alaitz eta Maidar. Xabier Euskitz eta Jose Antolosa. Ni naiz Euskitze. Ni naiz hori, bai, ni naiz hori. Earra girua, ikusi duzu bideo hori? Bai. Zora garri. Muxu bat hemendik, Xabier, noiz etorriko zare? Queertasuna islatzera, gure podcastera. Macho maite. Bale, esan? Bai, jarritu. A ber, ditut erditik kentzeko batzuk. Homer eta Marge. Ez que zaila da direnan gizon eta emakumea, ni ez izate emakumea eta ez du gizon. Inoiz ez galdetu queer bikote bati, ea norden gizona eta norden emakumea. Baina haiek esaten badute. Ez que ni naiz komuna woman. Ai, itxoin, kenabile daten ura. Como una woman. Hortxe bera. Komuna whopper. Satin besos. Ana Obregón y Anita. Nor gara? Zuzara Ana Obregón. Ni naiz Ana Obregón viva. Gainera, eske... Eso es feminista. Louk te pega, look bat egitea rollo Ana Obregón, Ana Obregón, Obregón, peruza. Eski dauka horintxe bertan look bat, como de desquiciada. Bai, da, la reina mala. Aurpegi horrek beldurra ematen du. Eske da, Edurne Zuriko erregina gaiztua. Eta gero... Ana Obregonek egin du inoiz como de villana. Ana Obregonek... Ze oso egingo luke. Bakarrik bizitza dauka, reala. eski aurpegia ja dauka, default. Bai, porque ez da emakume polioperatu bat aluso. Jauzi da, como erreinu honetan pixka bat Carmen Lomana, edo pixka bat como Pilareire, dela emakume polioperauak bai, baina ondikan zaharrak diruditenak. Ze edade dauko Ana Obregonek? 70 piko. 70 igual. No, hainbeste igual ez. Biatu esan ziriria. 70 piko. Bai. ¿Cuántos años tiene Ana Obregón? Erakutsi euskera zitzaiten ziriri. Ez daki. Bai, puta da. Badukatzu bikotoren batzuk jartzeko. Bilatzen dut garran, ze gaur hemen ez dago koberturarik. Ja, ez dago estaldurarik estudioan. Egonda beti danik. Ha habido un problema jartzen dit. No, problemas tenemos todos. Bueno, pues Ana Obregón... Urrengo bikotea. Mauri eta 70? Esan dut zut 70 ditxula, eskerrik asko Igor Garitatik fact-checkinarekin. Zenba demora goi ez? Time check? Fact-check. Zora garri. Mauri eta Fernando, akin aikien bibatik. Hori oso ondo aukeratuta dago. Badakit zer esatea nahi duzun. Esan nahi duzunak, niri guatzai. Vale. A ber, lekturarik errezena, izango zen nizela Fernando, zela Mauri. Eta bazara homosexualismoaren barne. ¡Homosexualismoa! Bazara arketipo hau. Bai. Eta ni naiz beste arketipo hori kontrajarria dagoena. Baina zergatik esan binaz beti el que está amargado. Nahi duzu erantzutea. Zergatik esan bionaz beti. Zergatik ez daukat postazunik. Baduzu, nirekin bai. Non, naiz? Pues beti. Mauri eta Fernando. Es que, a ver. Aginekin biban bikote mordo bat dago. Vale, Belen eta Emilio? Es que ni naiz Belen eta zuzera Emilio. Ez da egia. Nola ez Porque da? Belen da kronikamente fracasada. Baina Emilio da como super patoso eta gaizki egiten ditu gauzak. Gaur urte dira gauzak. Gaur hemendik ez goaz elkarrekin, Ez goaz. Gaur hemen bukatzen da flop kultura, Bai. Baina itxoin, Mauri eta Esan. Fernando nik itzegin nahi nuen bikotonen inguruan. Esan. Porque da nik bizitzen ezagutu nuen lehenengo bikote homosexuala. Ja, lo siento. Niri bizitza aldatu zidan. Vale. Eta nik... Berriro? Zidan. Nina. Eta nik argi daukat Mauri naizela, ze... Palo bueno y palo malo, Vale. naiz oso Mauri. Rollo, ja heldua naizela, Bai. ikusi dut berriz telesaia, eta batzutan kezkatzen naiz. Zeinen Porque Mauri ditut zaren. jarrera batzuk edan plan, hau gaizki dago. Burutik jota. Hau ez nuke egin. Burutik jota. Bai. Baino, ke le hago? Bai. Ez que beraz zegoen gizon batekin, ere, zela oso gutxi detallista, Aha. Esan duzu ere. ere. Bale. Eta Mauri nazkatzen zen. Bale, eta? Eta batzutan nazkatzen nahi. Proiektatu nahi duzu zeozo gehiago? Ja esan dizut batzutan. Vale. Bueno, ja hori bazara detallista. Pensaba. Egia da. Baino, Oregon da.
lanketa. Basabitzatea jolasten zegoen etxean, basabitzatea sarratzen zure bikotearekin zuek ere bai. Basabitzatea partekatzen gurekin esperientzia hau. Esan? Bai hori. Vale. Belen eta Emilio, sin más, nor gehiago daude. Ana eta bestea, eske biak dira oso aspergarriak. Baina hori da lesbofobia. Edo ezabitza esaten boierak. Bai. Bari. Eta zergatik. Porque ez dira aspergarriak, dira emakumeak, dira komplexuak. Baina eske, uste dut... Hori ere zagondo baina uste dut, telesaian direla como... de segunda, ez dira protagonistak. Hori egia da. Ordan beren garapena ez da inandia. Ja. Da como... Baina ez dira izan behar bikote sentimentalak. Paloma eta Juan Cuesta. A ver, amor. Ez que niniz Paloma de House. Baina biba, Baina biba, Bai, Ni uste dut, ni Daneli esango nioke, en plan, el adosado! Bai. Esaten didazu. Bai. La boutique y el chalet. La boutique, el chalet, puf. Bai. Puf. Tonterías, aquí, no. Badakizu zein den beste desberdintasun fundamental bat, gure konfliktoarekiko jarrera. Ninaz, la gran evasión. Vale, nik hemen ingut beste kontu bat. Bila, Danel eta biok... maite dugu elkar. Bai, asko. Baino, como diskusio bat dugunean, ni naiz oso oiukatu eta berotu eta momentuan eta no seke. Eta Danel da, que hau niri ere, como que aserretzen hau gehiago, eta orduan, como, da como la pescadilla que se muerde la cola, ez? Danel da como oso lasaia, oso evitatiboa, berak ez du konfliktorik nahi, berak nahiago du aldendu eta gero jaitze ingo dugu, que ongi dago, baina karo. Razionalki ongi dago, baina zuk dakotzunean, hemen mingain puntan, ja. Claro! Eta nire zaten dazu, guazen distantziatera eta hitze ingo dugu gero, me cago en Dios, claro. Cristo, ez. Ordun, eta nik aztertzen nondik datorren hau, claro, ni pentsatu, ni hasi naizela Akinoiken biba ikusten, Sálvame ikusten, eta holako gauzak ikusten, Gran Hermano, no seke, eta claro, nola... Eta nik begiratzen nuen nire gelako eta oso marikita izaten, porque hau ere como... nire gandago. Bai. Hora, nola ez naiz izango gana? Sare fundamentalki kombatiboa, ni naiz fundamentalki evasiboa. Eze gainera naiz Aries, sua, en plan... Wow. Sune. Egia da, nik ezagutu dituan Aries guztiak dira hola. Zure arreba? Ez que gara pertsona berdina. Nire arreba? Gara pertsona berdina. Nire anaia ere Aries. Ba, izo garela 3 seme alaba Aries. Fuerte, wow. Fuerte. Zer gertatzen da hori baino behatzi betelena? San Ferminak. Ba, zure gurasoek guztoko dituzte. Uztaia, abuztu iraia, urria, azaroa, abendua, urtarria, otsaia, martxoa, apirilla. Hor jaio gara, martxoa, apirilla. Ba, beira. Edo udasin maska. Udak dakarrena. Kresala. Preña. Daniel, no te pases. Barakatu. Vale. Bai? Hori kontatu nahi noen. Ba, oso polita izan da. Beste bikote bat, gure atxuak. Buah! Mai Xush eta nora da bestia? Txikitsua. Mai Crush eta txikitsua. Mai Crush. Eta Matilde. Eta Mari Carmen ez, nora ziren bilatu mesedez zigo. Bai. Nire txikitsua. Baina ezin zara izan beti txikitsua. Ze bestia da xabauena. Vale, egia da ze gainera txikitsua. Bueno, txikitsua da como... ez da? Bai. Horregatik. Eta como, bai, igual zuzara, Igual egia da, Egia da, arrazia duzu. Esan dut, Mari Crush eta Mari Carmen oso ongi. Ez que ninaz Mari Carmen. Eta ni Mari Crush. Mari Carmen txikia. Mari Crush da txikia, ez dakik gori, ez? No, Mari Crush da Lucia. Ba, ni naiz Mari Crush. Lucia zan da. Eta zu Mari Carmen. Egon zen... Este programa. Egon zen Meilu zen, uste. Vale, eta 3 dira, baino... De las supernenas de Akinoiken biba, en plan... Marisa Vicenta Concha. Hori esan dugu mordo bat. Ni naiz Vicenta, baino de House Down. Lobotomia. Eta gero... Igual konfliktuan naiz Concha. No, Concha ez da kontatzen, ze Concha erdian da. Concha da irutatik normalena. ¿Qué? Concha da irutatik normalena. Concha da la insultona. Bai, Concha... porque Marisa es un sol. Baina Marisa no insulta tanto. Vale. Bai, baina ez da inbortizki. Vale. Baina uste dut Concha dela normal. Niretza da como Vicenta munduan existitzen dira Concha como gehiago. la saia eta pringada, Marisa da como... Oinazni. Eta Concha da como... Bai, vale. ¿Me explico? Ni izan neike Marisa. Bai. Ez que genero euforia ematen ditu. Zara. Eta estetikoki ere. Nire buruan, Daniel, estetikoki, nire buruan, zartzen garenean, nizango naiz Vicenta, rollo, moño italiano, no seke, eta izango zara Marisa. Feroz. Eta ni super konten. Feroz. Nola imagiatzen duzu zure etorkizuna? Gauza bat esango dizuet, ni ez naiz emakume transa, baina nik bai irudikatzen duanean nire etorkizuna naiz senyora bat. Rollo, senyora. Ez que senyora bere genero propioa da. Rollo, emakume bezala irakurria. Senyora bere genero propioa da. Zeren eta emakumetasuna, jarri behar naiz pixka bat katedratika, emakumetasuna konstrukto sozial bat da,
bakarrik bizirauten duena gaztaroan. Ez gaztaroan, baizik eta erakargarritasunean. Badakizu, emakumeak erakargarriak izateari uzten diotenean, sozialki emakumetasunaren konstruktotik erortzen dira. Orduan, senyora dau, como satelite baten inguratzen. Baina zer izan behar emakume bat, senyora bat izateko. Miguel Agnes senyora bat da? Baina estetikoki ez. Bueno, hor ja beste tema bat dago. Ez nik dio gehiago estetikoki. Bai, hor ja bai. Kontua da, bale, nik baukat, ez da arazoa, ez da gutxegorik ere, baina nire dilema kontatuko dizuet. Nik datorren urtean, 2027an, beteko ditut 30 urte. Rapel senyora bat da? Bai. Jadaitu. Bai, sabonago bat oso gaizki dagoela. Sabonan Benita, claro, eski Benita bada. No, Benita da inoski. Nik, datorren urtean 30 urte betetzen ditut. Bai. Eta kontua da, jendea 30 urterekin, ez dakit jantzten den ni bezala. Gure jendea bai. Justo orain nago txandal batekin eta ja, no? No, baina gure belaunaldia bai. Nik plantazuta nise dut, 30 urtekin egongo naiz minifalda arroxa bat jantzten eta kalentadore arroxak jantzten eta como Hello Kittyren galtzerdiak jantzten. Bai, jarraituko dut. Ez dakit ongi dagoen, igual zaitz ez dago ongi gaizki. Eta karo, honekin amaten nago esatera, ni etorkizunan nola izango naiz, porque bapatan noiz izango ditut 50 urte, eta erabaki beharko dut nola jantzi, no? En plan, eta nola jantziko naiz, praka batzuekin eta alkandora bat nireita bezala? Pues, ez, orduan nire buruaz beste ingo nuke. Orduan da, como, zer egiten dut? Edo jarraitu como ez bitar, como androgino izaten 50 urterekin, edo banoa como a fully senyora. Ez dakit, da como daukadan kezka bat. Ez kezka baino, pentsatzen dudan zerbait. Behin, arrasaten, Milar el Koro dendan nengoela irabiagailu bat erosten, entzunuen ahots bat nire azetik esan zuena, gustatzen zait sudurrean dakatzun belarritako hori. Eta buelta honin zan, eta ikusi nuen emakume bat, 60 piku urte zituela errax, bekainen artean tatuata zeukana una cruz invertida. Ilea berdia, jantzita beltzez, vaporosa como la sacerdotisa de una secta. Wow. Gure bizitza osoan zehar ikusi izan ditugu, gizartetik at gelditu diren frikiak. Ja, egia da. Eta gure lana da, denborarekin konturatzea, gu horragoa zela. Bai, egia da, totalmente. Ez ditugu bekainik, emaite, tengo el pelo frito por decisión propia. Egia da. Ordu. Ez que bagoa zara, bagoa zara. Bai. Eta heltzen ari da. Ja, oso izango gara sin más, como generorik gabeko friki bat, como... Bai. Me gusta. Bai. Me gusta. Ikusten dituzunean emakume honeik edo pertsona honeik darramatzatela, pues hori 50 urtekin legin pegau batzuk de leopardo azul. Ja, total. Hor daude. Ezagutzen duzu tipa hau dagoela obsesioneta berdearekin. The Green Lady of Melbourne. Nizan eteke pertsona hori, Bai. Eta horia eta arroxarekin. The Pink Lady. Eta nire bizito oso izate horia eta arroxa. Eta nitzer. Oso horrengo zara? Horia edo arroxa pintauta. Belta. Izango gara aegio bikote horrek bezala de las entrevistas de Vice, daukatela etxe erdia pintauta arroxa eta etxe erdia de koz. Ez da como autu bat, baina eske bagara. Bagara. Osa, eske nik nire bizitan margotuko nuke dena arroxa eta horia eta kolore argiak, eta igual urdin argia eta no seke. Nik beltzaz ez, baina ni bai. Ni edut bai bori niretzat. Zu nola margotuko zunik ez zure etxea? Segurueni... Zer estetik ez dago zenuke etxean? Seguro... Zer noiz bai biziko gara elkarrekin? A ber, nola esan, zer egin nola esan. Ez dut esan nahi Tim Burton, porque hori da pixka bat millennial horroroso. Bai, baina spooky... Baina ez, pixka bat RuPaul. Ikusi da zu RuPaulen etxea? Bale. Joder, ja, baina hortarako dirua behar dugu. Baina ez da dirua bakarrik da guztua. Norbaitxek ez badu ikusi RuPaulen Architectural Digest turra, bere etxea dirudi supervillano baten etxea. Da fuertea. Da oso villaneskoa. Oso villaneskoa. Oso... estridentea, oso txuria eta beltza, oso elegantea. Ulertzen dut la bai. Osa da como villano. Bai. Villano aberatxa. Que aberatxa zutzen nahi como aberatxa, sino de... No, baina nahi dut gauzak izatea elegantzia. Eta normalak, baina bebai estridenteak. Bale, zen zait. Beti izaten dut, eta beti izaten da, eta ala da, aberatxek ez dutela gustu ona. Eta ala da, ikusi Los Javisen etxea. Aberatx jaiotzen den jendea areta gutxiago. Baina eske queer pertsonak, queer, ez homosexual. Queer pertsonak eta travestiak RuPaul. Bai. Badute guztu. Eta RuPaul jaio zen pobre. Eta horrek eragin handia daukaz. Zuk jolasten bozu jaio zen zarenetik enkreatibo, ez dozu jolasten ikasten, badakitzu. Ja. Orduan... Pues ez dakit nola naztuko dugun nire kotajekore eta zure... Etxe separauak. Ja. Ke mas da? Behin pentsatu nuen, ze guai izango zen, adibidez, baina adibidez jartzagatik, nire etxean, nire biziraiz han, eta ni Ben. Sueña. Izango zen ametxo bat, hori. Bueno.
Jarrai dezagun. Zema demora daukau? Porque bikote mordo bat ditxut handikan hemen kilikolo. Vale, vengo ditxuko como pare bat. Toma, iritsi zaitzara Larsonen diskoa. Ala! It's the midnight sun kiss. Zer esan duzu? Bikote? Zer bat demora dugu? Egin ditugu 40. Berrogei, venga, azkar baitugu lazkeneko. Phineas eta Ferb. Ez que nik esan monuken ez dela Phineas aztu Ferb. Bai. Ez alturagatik, baizik eta Phineas da como irekiagoa, gehiago hitz egiten du. Ferb, bek, dauzka ideia oso onak, da oso azkarra ere. Ui, ez gazik asko. Orda, nik uste zuzarela. Atera da gauza hon bat jolas honetan. Oie, bai. Ze ongi. Zoza asko. Bai. Aberrona esaten duan, zu baduzu inteligentzia konkretu bat. Esan. No, esan nahi dut. Osa, oso inteligente zara gauza konkretu batzuetan. Ni beste batzuetan. Bai. Horregatik lehen esatu ni azkarragoan izela, baina konkretu gauza baietan. Nina ez mariposita sozial bat, Oso magnetika. Soziala. Pare bat Martini eta dintuzunean. Boa! Reina del baile. Bai. Noski baietz. Georgina eta Ronaldo. Ni Ronaldo ez naiz. Usteo baietz? Ni! Pentsatu nuen bikotea eta usteo Ronaldo zaren. Perdon? Pentsatu. Misjende? Zare diru irabazlea bikotean. Azteko. Orain, baina ez naiz beti izan. Orain gabitze egiten jolasa. Orain gabitze egiten jolasa. Ni nau pixka bat zuri pegauta. Eta zare bien artean marikoiena. Zare Ronaldo, amor! Eldu da zure momentua. Pues igual bai. Pues igual ba naiz, Bai. Ba naiz. Qué mierda. Urrengoa. Wow. Maria Patiño eta Belén Esteban. Uf. Eta hu kontrovertidua da ere, bai. Eta zaila, Ze pentsatu behar dezu, zarela Maria Patiño. Baina nik pentsatzen dut zarela Belén Esteban. Ez que zakit. Igual naiz Belén Esteban, Nik pentsatzen dut baiat ze Maria Patiño da gaiztoagoa. Bai, igual, ni naiz Belén Esteban eta zu Maria Patiño. Ez que Belén Esteban da asarreagoa eta Maria Patiño da gaiztoagoa. Bai. Eta ditu gauza honek de, no, me estoy riendo y estoy llorando. Hori da como sonida oso demente. Bai. Demencia precoz. Bai, zuk bauzu dementzia hori orduan, bai. Bale, ez aizkiz geratzen, askorik, zuk badakatzu bat? Shane Hollander eta Ilya Rosanov. Homosexualismoa! Hauek dira Heated Rivalryko protagonistak. Bai, eta kontatu behar didazu. Kontatu behar didazu, egin profil psikologiko bat. Vale, Shane Hollander da James autista, azteko. Yes! Como socially awkward batzutan. Baina da como super ona eta super zoragarria. Eta maite dugu pila bat. Ilya da pertsona traumatizau bat, errusiarra. Nork esaten du, come to my house all alone? 2 weeks. Shane. Vale. Eta bera da el chaser. Ez da chaser. Baina bera da, en plan, nahi duena eta bestia da como la habitatua. Ez que bestia da como oso itxia, porque claro, izan ditu trauma asko bere bizitzen, eta errusiarra da, eta errusian homosexualizatea. Homosexualizatea. Hor da, como oso itxia eta como badu bere bidaia, ez? Claro. Pues es que nik ez dut ikusi seria. Ez que nik zuzarela Shane Hollander eta nire izela Ilya. Bai. Uste duzu nik trauma gutxiago daukada da. Ez, baina trauma beste modu batean prozesatu duzu. Hau jorratuko dugu rengo kapituluan. Nik uste dut zu ez zarela como isten, zu irekiagoa zara arazoekin. Ni arazoekin isten naiz eta konpontzen denean orduan kontatzen dut. Ja, hori ez zaizu bat ere pegetan. Ei. Ez zaizu bat ere bai, ni naiz kaida libre. Bai, mundu osoak ikusiko du ni gaizki banago. Ja, ni ez. Ez dut itzaliko. Nire modus operandi arazo baten aurrean da, ni konponduko dut arazoa. Eta arazoa konpontzen denean, orduan kontatuko dut jendeari en plan, wow, agertatu zait. Nire arazoa bihurtzen da mundu osoaren arazoa. Ja. Imalo, ke? Ez da gutxagorik ere, baina da como... Ba, behira, orduan ninaz guapua dena. Da bikoteko gizona. Biak ez dago gizona. Ba, behira. Ikusi beharko dut movida azkenean. Konbentzituko nauzu. Daukot bi. Bat da erreza bestia da zaila. Erreza da Kosmo Iguanda. Ni naiz Wanda. Pegetan zaigu hainbeste Kosmo Iguanda. Famigare como Gabon zarretan edo zer. Zeda literala, en plan one to one. Kosmo eta Wanda. Eta noriz dago zen El Chico Percebe eta... Triton Man. Zuzara Triton Man. Ni naiz Triton Man. Eta zuzara El Chico Percebe. Eta daukot bat zaila dena. Vale. Alaska y Mario. Hau oso zaila da. Porque da pixka bat... Es que horra gizona da Alaska, claro. Hombre, baino, dudi gabe. Zaila da. Dudi gabe.
Eta Alaska da, bebai, arazo konpontzailea. Baina igual zuzara gehiago gero, como irekia, como... Amalas. Como divertida, como loca. Bai. Ni baino gehiago. Itxoin noiz. Imaginatu gaudela edaten kalean, bai. Rollo lagunekin o lo que sea, zuzara mucho más Mario Vaquerizo ni baino. Bai, nina es mucho más... Hori. Bai, mordo bat. Bai, orduan ez dakit, eske... Baina gero behi daukot punto Alaska hau den plan. Ja, eske uste dut hor fluktuatzen dugula. Porque die bikote... fluktuanteagoak, ez diagin normatiboak. Nora ipatu dugu lehen zielak biak berdinak? Nora ipatu dugu? Ezin ginela konparatu porque ziren biak berdinak. Nora esan duzu? Gogoratzen duzu. Eme de amores eta muna. Horixe da. Badakizu die bikote mediatiko bat. Bai, eta como aspergarriak biak. Eta Alaska Marioren kasuak die bikote mediatiko queer bat. Orduan badakate como spice pixka bat gehiago. Baino hori... Ai! Nola da? Ven conmigo a pintarme las uñas. Nola ditzen da? Tote Fernández. Eta bere novia psikopata. Ez que ezin gara izan. Baina en esaten baitut, Soy una pringada eta Junior Hill. Uste hot nina izela sup. Eta ni Junior Hill. Bai. Beira. Hau interesgarria da profil psikologiko bat marrazteko zuen buruaren inguruan. Ez dugu Juan Cruz edo Igor. Juan Cruz eta Igor ez dira bikotea oa indikan. Ez galdu gure urrengo demoraldian Hit Rivalry versión Euskal Herria irratea. Oye, Igor, ez dugu egin oraindik Igor reacciona a cosas gays. Baino, zein die las cosas gays? Hit Rivalry. La gala drag. Hit Rivalry, la gala drag. Willamen showa. Ai... Ja, no, Igor ja dago ituta, ja berak, ja dena ikusi du bizitza hontan. Aldatu diogu bizitza Igorri. Okerrera. Beste guren egon zen elazauran paraíso, kotatu diogu, oso ongi pasazuen. Baina ze bero en la sauna, Ui, eta batean denak biluztik, nik kendu behar izan duen arropa? Eta batek esan zidan, zira aktibo pasibo eta ez duen ulertzen. Eta esan zidan, como soy bajito, pues da igual. Orduan, behin hau egin, bukatuko dugu gaurko kapituloa, mila esker entzuteagatik, komentatu komentarioetan, eres una albina o una devina, eres una pati o una selva. Eres kiki edo bo, ez zara kiki edo bo. Gure show osoa da tag yourself, así que tageatu zuen selfak. Eta ondo pasa, eta izan hauntzak. Mua! And I'm tuned to a station light.